Hurrengo hilabeteetan oraindik ere murrizketa publikoak izango ditugu, osasuna zaintzeko oraindik ere hainbat berme hartu beharko ditugu eta zentzu horretan elak proposamen publiko bat egin nahi izan du enpresen irekira ze baldintzatan egin beharko litzatekeen mahaigaineratzeko. Hiru elementu jarri ditugu mahai gainean, batetik koherentzia egon behar da kalean hartzen diren neurrien eta enpresetan hartzen diren neurrien artean. Bigarrenik protokolo moldatuak behar ditugu enpresetan, benetan ere osasuna bermatuko dela ziurtatzeko, da hirugarrenik autoritate publiko bat egotea ezinbestekoa da arazoak daudenean, zuzenean eta arin esku hartzeko. Eta zentzu hortan Sidenorren gertatutakoa oso argigarria izan da guretzat. Sidenorren ertzaintza azaldu zen langileek egindako protesta baketsu bat disolbatzeko segurtasun berme guztiak hartu zituztenean, baina inor ez da enpresa barruan sartu lan osasuna bermatzeko. Da, zentzu horretan, argi daukagu, enpresak irekita egon behar badira hurrengo hilabeteetan, Eusko Jaurlaritzak eta Nafarroako gobernuak beste jarrera bat izan behar dutela, eta baliabidea jarri beharko dituztela langileen osasuna bermatuko dela ziurtatzeko. Eta Eusko Jaurlaritzari benetan osasuna azola baldin bazaio, argi daukagu, kasu ingo diola guk egindako proposamenari, eta hau eztabaidatzen eseriko dela.